Amatasunari eta feminismoari buruzko elkarrizketak bildu dituzte Erika Lagomak eta Estitzu Fernandezek M ama, M ume izeneko liburuan. Tene Mujika bekaren laguntzarekin ondu dute lana eta gaur goizean aurkeztu dute Donostian. M ama ume narrazio liburu bada, amei agotxa eman nahi izan diegu. Azkenean sistemak eskaintzen dizkigulako ama izateko eredu oso zurrunak, inongo malgutasunik gabeak, eta irutze zaigu orain dela momentua, beti izan da momentua, baina orain bereziki amei galdetzeko, beraien bizipenak entzuteko, beraien testigantza horiek jasotzeko eta hortik abiatuta uste dugu arrakalatu daitezkela eredu estu horiek, eredu hertsi horiek, ez? Eta horretarako egin duguna da, kotxean sartu, 13 hiri, 13 herri, zapaldu eta bertan amekin egon, beraiek entzun, eta horixe da guretzako proiektu hau. Zuk erran bezala narrazioak dira, 13 narrazio dira, 11 narraziotan emakumeen ahotsa entzungo dugu, 11 ama ez ama, eta 2 aitaren ahotsa ere biltzen da liburuan. Hitzaurrea June Fernandezek idatzi du, eta guretzako importantea da osotasuna ematen diolako liburuari, eta azala ere Ainara Lasak egin du, eta guretzako liburuaren bertze zutabe bat da. Eta bukaeran epilogoa deitu diogun atala dago, bertan aurkitu dezakezue amatasun feministen gaineko definizio posible bat. Baita ere solaserako 11 deitu dugun atala, eta horri atxikita gaiarekin lotutako bibliografia. Bai, agendan badago, ia da badagola, eta amatasunari dedikatzen zaiola feminismoan ere ez, baina uste dugu toki batetik begiratu zaiola gehiago, ez? Guk eta gure liburuan ere agertzen da, ez? Pixka bat amatasun feminista mendebaldar edo ikuspegi mendebaldar hori, ez? Gehiago norberaren garapena, lanarekiko, ez? Lanean errealizatuko garen sentipen hori, ez? Eta importantea izan da, noski, ez? Amatasuna instituzio bezala ukatzea eta hor garapen bat egitea emakumeak, baina aipatzen genuen bezala, ez? Libreki gaur egunean hemen gure jendarte honetan ama gehienek libreki aukeratzen dugu ama izatea, ez da patriarkatuak tuntun bihurtu gaituela, ez libreki aukeratzen dugu, orduan bai, guretzako importantea da ikustea bertze toki batetik, ez? Ez hain bertze, akaso feminismoak begiratu dio gehiago umen zaintza delegatzetik, aita berdinzaleen apustua egitetik, eta bai, baina hemen ere agertzen da adinkritikoak, ez da berdina ume jaio berria, ume koskorra, amatasunak eta aitatasunak funtzio berdinak ote dituzten edo ez, hor hausnarketa handiak agertzen dira horren inguruan, orduan aita berdinzaleak bai, baina ikusi behar da nola, amaren tokia usurpatu gabe, ez, orduan, bertze eztabaida klase bat ere eman dadin uste dugu garaia dela, ari da ematen, feminismoan ere, iritsi zaigu guri ere liburua argitaratu behar genula dakitenetik iritsi zaizkigu toki desberdinetatik baietz, hortan daudela, orduan, baina bai, bada ordua ja bertze toki batetik, ez bakarrik baimen transferi ezinak, aita berdinzaleak, amaren garapen lanean, aurreskolak 0 urtetik, 0 hilabe, jaio orduko, hori baino gehiago, izateko benetan aukera real bat, aukera propio bat amatasuna nik nahi dudan bezala bizial izatea, hori bakarrik ezin dugu eskaini sistemak. Bertze aukera batzuk behar dira egon mahai gainean, orduan hori zakit erantzun dudan, baina hortik.